Kaixo Lander! Kaixo, Eugeni, zer moduz, ondo? Ondo eta Hemen, zu? ondo, esan beharko, hemen musikan ondo. Zu hemen gustora, musika? Musikan gau, Bai, gogozikako bai, arte petxean, bai, eta zelako plazera bai, zuga segotea benetan. bai, eskertzen dizut. Mila esker Zeuri, momentu hau oparitzea gati benetan. eskerrik asko zeuri. Laner musikako bazaga, Bai, ez? bai, bizi guztia. Bizi guztia. 57 urte musikako, no? Eh, Euskaldun peto-petoa eta... Eta hemen bizitzaka gainera. Bai, bizina ze... Udaletxera heldu baino harinago. Bai, Baina 2002an okerez baino txirrindularitza munduan hasi ez zinen, ez? bai. Nera infantiles de segundo hasi nintzen bizikleta munduan, baina bizikleta baino harinago hasi nintzen eskupelota. Abai, Bai, baina, gero ya, no sé, opté por el ciclismo, baina, no sé, de infantiles de segunda, gero paseto a... No, infantiles... Alevines de segunda, infantiles de primera, segunda, gero cadete, primera, cadete, segunda. De ibil nintzen en el equipo de Fede Chávez elkartea. Fede Chávez txirrindularia, bai, hor, korte zuriko taldea. Eta hori, gero aficionado mailan gero pasau nintzen Lekitaldekin aben lehenengo ekipoa, Lekitukoa. Eta gero Olar Arkoreka un filial de Euskaltel. En 5 urte y luego pegué el salto a profesional con Euskaltel. eta nola gogoratzen duzuz zuge hasierako urte horiek. Hasierako urtea, bizikleta mundua, ona, joder, más contento, lehenengo bizikleta zurie, de corredores ahí, joder, más contento que pipas. Oso ondo, posi. Gero urtea doaz aurrerantza, pues, istripu bat eukinaren, baina ze, Abai, hori, izen zan egon nintzen Gernikako bizikleta denda batean, paira karrera lasterketa batera, berango, eta justo etxera jun nintzen jatera, eta junten nintzen lagun batekin, joan gozan, había quedado musikako lagun batzukin, paira las piscinas de Frunit, eta hitz egiten goazela holan bio, Uztaileko hilean zen, denbora ona, jenta playa erantzata. Horre, musikara heldu baina harina gasolindegia zelan dagoen, Gernikatik pasatu zen. bai. Arremenetxe parean, etorri gizon bat ezin zuen gidatu, baina momentu hartan gidatzen jun zen, lokartu zen, eta ziguten hola laguna egin zuen, eta ni liberatu initzen. Bai, suertez, baina susto handia Eta gogorra. Eta oso gogorra, bai, oso gogorra, laguna bertan utzi zuen, bia joan alginen, bai, laguna hil izan. Zepena, Bueno, eta hori. Alako pasateak gogorragoak egiten digute pertsonalki, ez? Bai. 2002an hasi zinen Euskaltel Euskadiko. 2000 bai. 2000 batean azkenengo 6 urte nintuen afizionabetan, eta 2000 batean mi último año aficionado, eta inaben palmares bat oso ona. Irabazi nuen Vuelta a Álava, gero irabazi nuen totalien 10 carrera, el torneo euskaldun del periódico Deia, del Gara también. Eta inaben palmares bat terrible. Era filial de Euskaltel, 2002an salto egin genuen, Egoi Martínez, Euskaltel bebai. Ni, Julen Fernández, David Herrero, da Joseba Zubeldia. Aizulano eta aurrera jarraitu aurretik zer eman dizu txirrindularitzak? Txirrindularitza, momentu ona eta txarra dauz, baina gatu behar za onakin, baina txarra peba dauz, ez dakizu. Igual, ez da izan esplika. Oso polita Mari irazi karrera bat eran erramue edo kopa eta hori dana, baina
Gero dauz momentos, hau da, makina, hau da, la cabeza, ez dakizu. Eta hori, onak eta txarrak, zu en plena forma 100% basau zen, baina hau no te falla un poco, ez duzu ingo ezer. Psikologicamente ondo egon behar zara, eta ni, por ejemplo, obsesionekin naben con el peso, joder, eta hori. Eta ekilibratuta egon behar zara, bai mentalki eta fizikoki ere. Sobre todo mental, hori da, físico y mentalmente. Nire burua bentsez ez como una barraka. Azten da, bueltaka ez da geratzen, todo. Esto es una máquina, eta hori. Euskatele, ondo ez? Bai, lasterketa ari hasi nahen Euskal Telegaz 2003an, bigarren urtean, Portugalen, cuando iba maio Alpe d'Huezen irasi ban, nik Portugalen irasi nahen. Lehenengo etapa eta bigarren geratu nintzen generali. Me ganó Fabián Jecker, en su día andaba en el Festina, gero maia milanesa portuguesen. Eta gainera esan dezakegu Euskadi ekipoia osatuago, sendoagoa dela lehenik. Lehen baino, oraingoa osko lehen hori bilezinen afizionau mailan, guai profesional mailan, Euskadi maila bat gogago, ez? Azkenengo maile da, afizional profesional. Maila profesional, eta horra eltxe ja oso postasunen motetzu, edo horrez zaizoten horra mailara, ez da? Eta aunque lortu naben nire meta hori, itxina ben estudiatzea hosteleritza, Lejonako unibertsitatea, eta ezin naben entrena beta hori, eta utzi ginen hostalaritza, eta opte por la bici. Galdeko gaitxara profesionaletara eltzea, edo ez? Bai, gatxa. Sobre todo, a ver, zean zango txut. Euroek, un equipo fitxetako behar duzu garaipenak edo palmaresaz, edo tener un buen padrino, enchufe, sobre todo palmares. Eta gero palmares ona badeko, gero irabazten dozu la hostia karrea, deko zu palmares on bat, esaten nahi, buah, ese va hasta aquí, por Eta palmares gitxi bako zu, es como, bueno, normalien palmares ona eta karrera garrantzitsua irazten dozu edo eres combativo, eta ez dezu irazi behar pioa karrera, sino que beti hortxe egon, tío, ez dakizu? Bai, como gregario, dana. Hori ja iritsia hartzen dabe, los ojeak bin te ojean, edo gero zure entrenatzailean nire azkenengo direktora Arsenio González izen zan, eta Xavier Artetxe, Mikel Artetxe gure jefie, baren anaia, nire lehenengo txirrindularitzan koinziditu gendun, bai Mikeleaz en aficionaus eta gero Euskaldelen Mikeleaz bai, eta bere anaiaz bai, en aficionaus nolarra. Eta gero itxibanien Mikelen anaiak, direktor bezala eukin nuen nik azken urtean bai. Eta hori. Eta adibidez, txirrindularitza moduan, zein izan da nagusiki zure helburua, zer lortu nahi izan duzu txirrindularitza munduan. Zer lortu dudan edola? Zer lortu nahi. Nahi nuen lortu eta ez nuen lortu edola. Bai. Ez da gitz. Osea, zen meta zeneukan zure buruan. Nire buruan? Nire buruan, San Roman, musikako karrera, San Roman ermitan bukatzen ontsi izeten dira abuztua behatzean. Pa mi hori zen zen campeonato del mundo, pa mi. Eta, hasta ensaiatu egiten nuen entrenatzen, si voy a levantar las manos, eta egon nintzen hain obsesionado con esa carrera, eta zenien, querer y no poder, eukinaren indarra, baina ezin izena ben, tío. Maitu nahen karrera, baina gero gente apostatzen, yo apuesto por Lander, una cena, joder, torneo de líder de Maioti, eso, de Euskaldun,
Eta zeinen, hostia, nervizioak eta dana, etxeko karrera, tío, kago izot. Bai, aldatuko nuke, es mucho decir, por una vuelta ala bat, tío. Bai, sarromanena, herri guztian aurrean idaztea. Baina, ez nuen lortu, baina, bueno. Eta adibidez, Euskateletako Bai. 2004an beste ekipo batera pasatzea, baina urte bakarrik. Bai, izan zan hori, Paternina Costa Almeria. Bai, Eta urte hona izan zan, ez da? Libertad egiteko zu, hay menos líderes, eta holan, eta urte bete ginaben, hortxe ja bukatu nuen nire txirrindularitza mundua. Baina izan zan soberto psikologikamente, hiru atake, igual izan zan ja Cabárceno corrido en un campeonato de España, antes de los... Hauxe sasoian, eta notena ben holan, nik termine con 3 ataques de pánico. Beldur hartu nion, bai. Baina beldurra txirrindularitza. Bai, ez dakit, txiklista asko, ez dakit, hau makina da, egon etxean lasai egon nintzen, anaiakin berbetan, eta, de repente, no sé, asitzan burue bueltaka, tío, que si infarto al corazón, edo, beti hola gauza, ez dakizu, eta... Beldurra sartun, zitzaida, hostia, hilda, persona, azten da burue bueltaka, tío, hasi bizotza topera, ipini pulsometroa, danik beldurra, emango dit, baita, emango dira, agalakan. Bigarren bider gero, egon nintzen etxeko atikoan, fumando un cigarrillo, eta de repente barriro pentsatzen, hostia, azten pentsatzen, aztean barriro, eta amaren besoetan jauzi nintzen, ama, ez barriro, ez du nahi hilda, bun. Da gero 3. aldiz, ja antxe, izen zan, no lezea nahi ataques de pánico. Da, izen zan, Gorka Gerrikagoitia gaur egunean da, director del Cofidis, eta nire koinetu, que en su día era ciclista euskaltel, arek eraman zidan Galdakanora eta esaten nion, acelera cuñado, tío, que me quedo aquí, esaten iso. Ostra, bitu zan dekotan nago samie, ezin dut arrasan, tranqui. Juanitzen Galdakanora, eta orduen esan doztien, zer nahi dozu nire psikologa batekin hitz egin edo psikiatra batekin. Nik zalan psikiatra bat. Eta hori, arek esan zidan, ez gertatzen zaizu, eta esaten dizu bat, zer konsumitu duzu edo egia esan beharriako mediku batzen nagia bateri. Eta berak esan zidan, bitu hau da, makina bat, ez una makina hau, buruen. Kontako dizut, holako historio bat, tipo batena, eta a ver si te soluciona un poco. Eta contesten una cosa así que le pasó a un cliente, bolan bakteri, holan, eta esazten, hau makina bada esazten. Esto si dice, me va a doler, no sé qué, eta, hostia, me arreglo ahí, tío, que esto es una máquina. Eta egiz, eta, hau buruet, esate matxun, ez dotengo, ezin dotein, ez duzu egingo. Burue da, gorputzeko makinien, hau bihotza bai, baina burua, sobre todo, psikologikamente, egon behar duzu ondo, tío. Ni 100%, si estoy en plena forma, baina psikologikamente, si estoy etxean en vez relajatuta, eta ez dakizu, igual ez toztazu notetan holan, igual, alan derrondo dago, baina igual norbera bere etxean, bueltaka eta burua jaten, hori da. Eta hortzi, gero hartzen nuen bizikleta eta hautsagen edo aldapa bat igoen eta me tenía que parar. Bihotza zehazten igual pulsometroa da beldurrakin esan nahen hasta aquí, tío, no puedo. Eta gainera? Da gero lagun bat intzaten, askoitxiko bat, deokin normatxea, anai bat bezalakoa zen, eta festa del txitsarro egiten dana festa hori. Txirrindularitza bukatzen den temporada, hori. Enitzen jun, joateko izen ginen el kondutor, bera, Joseba Albizu Azpeitikoa, ni eta Jokin Normatxea, Azpeitikoa. Nik esan nion, enitxok azkeneko momentoa esan nion, nienoa, eta itxarren gozi dizut, astelenako último lunes de octubre Gernikarako. Eta gero, hori. Bertan nintzen, tío, etxerako bidean,
ezaban eraman zinturoia eta despedita teman eta kotxak aplastatzen eta se me cayó el mundo ahí, tío. Komentatu duzu buruko fantasmak. Bai. Nabamendu duzu. Hori izan daiteke antsietate puntu bat. Bai, antsitatea edo, bai, beldurra, bai. Bai. Beldurrezko atake paniko, Bai. emola aldizu bai bihotzekoa, Bai. Basegat, niri pitxatzu bihotza, eta pinzaskete badar, te puede dar también, baina, hau da hori, ezin izen nuen, tetzen nintzen bizikletan, eta inoiz nahi eramaten pulsometroa, baina horrela zen, behia pulsazioz pare, beldurra, ageratu egiten nintzen, dikastaki. Eta adibidez, Eta gero, joan nintzen baserrira baina harina. Emostien antidepresibo, eta nik zain, no, antidepresibo no hago tratamiento. Eta lorazepan, ez da, gero joan lorazepan bai lasaitzeko eta hori, baina gero, joan nintzen Gernikako baraia zarra denda musikako bateria erosi nuen, eta baserrira joan nintzen. Dan egon nintzen, denbora pila bat egoten nintzen, bateria joten, burua apurru despejatzen. ona da. Tupa, Ona da. Eta gainea, desago eta saga eta... Lasai, gantxe, hori nahi. Antidepresibo, tratamiento, no. Eta adibidez, profesionaletan zelan eramaten duzu zenun buruko janak, antsietatea, profesionaletan. Nola izaitezan? Zelan, horrek hori pasa baino harinago, ondo ez da, baina gauza bat izaitezan, zelan zango dizut, igual dauz egunak, tío, que tienes da depresión, y quiero dormir y no, quiero entrenar, obligatzea entrenatea, si estás cansado no hay que salir, obligado ez da inbier gorputza, tío, ulertzen zu. Eta gero, ez da, osesinatu behar asko, ez da. Momentu honak eta txarra dauz. Sekulako altibajoak. Bai, por ejemplo, ez da beti hola, color de rosas, superposit, ez. Bakotxa beretzien gero, está enbajonado zeuse gaitik, edo entrenamientoa dago no preparatuta, baina entrenamientoa gustora iako urten, que me duele las patas, la hostia. Ez hauz gustora, eta saber, mila historia dauz, bakotxa berana. Baina, txegenula dutzakere asko emango zizun, ez? Bai, postasun asko, asko. Negar, barre, danetari. Geratu behar da onanekin, gauza honakin, eta beste txarrak albo batera itxik, baina ez dirazten segura. Baina, ondo. Eta entrenamenduak nola antolatzen? Ni nire, eneki zendagile bat edo eramateko lan asuntoa da, ni nire bolara egiten naben, igual, minimo igual ja 4 ordu egiten zituen, egunero 4 ordu edo, ja son media de 30, 120 kilometro, da gero nahi basun dia de fondo, hartzezen duen aztien un dia de fondo hazin, bakarrik juten nintzen. Ni beti soy muy independiente. Da gero, igual, karrera badeko zuen larun batean, horre ostiralien, 60 kilometro, tranqui, baina, bueno. Lana, txirrindula eta utzi, eta gero, zeu. Txirrindula itxautzi da gero, egon nintzen, holan, sin más, txean egon nintzen, da nire arreba etorri zitzaidan, gorka gerrika goitean emaztea. Eta esan zidan, Melander, gorka nire koinetua gonzan Euskaltelen sartun de direto, hola, ez dakizu. Eta esan zen, Miguel Madariaga presidentea esan du, atatze malzu karneta, gidatzeko baimena, hor, derion, aula pedagogikoan, hasiko nazela lanian, ume txikieri,
de chiquitos hasta, holako txikitu, hasta 16 años edo, klases teóricos, da gero praktikoak horrela pintxasue eta hori, da gero bizikletan buelta bat emon, da hola. Jode, seguido, me apunte, harinago apunta nintzen Gernikeko autosula guztizetan. Pero itxiten naben, igual lagun batekin junta kiki jaja, eta gero bat geratzeaten autosula asteo, dantxatan naben, apunte, eta segituan. Miguel Madalea gata dau giratzeko maimena, eta segituan hasi nintzen lani. Oso ondo, guztua lagun nintzen. Umeakaz ondo. Ume txikitzu egaz, irakutsi itzazue bizikletan egitzen, super bonito hori. Eta begai Gero hay algunos vacilones, clase teórikoan, los típicos, ni super ganak hastel ematen nuen euskaraz, da gero erdera esaten. Super aldean nuen, ni pasatzen eta kutsa, orgulloso, hitz egiten da erderaz, eta un mokosoa vacilando, guatxa, ni segituan, se me hundo rápido, se me humilla rápido, esan iso, eta nion, harrapan nion bakarrikan esan nion, total, Baina, te hunden esos niñatos, me cago en todo. Baina, posi, ondo. Beste batzuk ganagaz, Bai. Nik galdera politik bat engugutzut. Bai, txeguz nahizune. Eta agapatu guzun lakutik. Bale. Bota. Zer da musika zuretzako. Eta musika? Erixe. Errize bakarrik, Dana, ez da Dana, ez da Jode, bizi guztiren, bizi musikekoa, jode, ez da tío, esan, tío. Ni, sekula nintzen jungo musikatik, tío. Musika herri euskalduna. Zure tokia da. Bai, nire tokia da. Ez nuke aldatuko esegatik, Bolan, tío, musika, tío, da gero jendea, laguntzeko lagunak eta danok, beti da, beti zera baina. Musika ez la hostia, herri gero handiago egiten ari da. Eta zenbat leku izkutu dekoizut. Da ez dakit esenak, ez dut ezagutzen igual. Hain beste herri, hostia, da non dago horita, da hostia. Bai. Nik 15 egun damazketen, Hemen, da. Paleku hauetan. Guzti jatxu, oso politxea. Esango dugu, eta Guzti jatxu. oso polita. Enuen zona hau ezagutzen, ni beti zonotza dugango geneka baina leku hau. Oso politxea, bai. Ni guztietan, azpeitia guztietan, asko. Eta gainera hemen, hiru egin dituzue musika ugarte. Bugartean zuek egon zinen pintatzen are baiak. Han hiru bloke naranja egon bizinazoen. Gero leku gogozika gauzen lekua eta bestea. Kurtzero ugarte. Kurtzero hola. Udaletxa baino. Zepolita kurtzero. Asko gustatu da. Da gero deko baserria entre erregoitia eta erekizatzean eta ondo. Baina udaletxerako lan egitea ez da erreza. Igontxo eta Mikelea, son 10 persona, ez da eureri hacer la pelota, son 2 personas. Emoten dizue konfiantza edo zerte gaitik, kontatu edo zerrin aldatxo zue eure gerie, ez doze, tío. Amigo de 100%, pero 100%. Ulertzen zu eta gero lanerako ez dutzu emoten presionik, tío. Zatu, lasai. Da gero barre eurek, etxeko ez dakit, tío, zera esan. Da gustora zoaz lanera, tío. Eta ez, Mikel, hori, bai, alkartezi bera bego nirekin por lo menos oso ondo portado da. No, cuando no era alcaldesa también oso ondo portatu zen. Me llevaba bien. Da nire oso ondo portea eta gero hori. Konfiantza egon behar da, ez da, ez. No sabes,
Confianza emon behar da, emon benetzea konari. Estos son, Bai. un txudamikel, son, gustua. baina, Niri gehien desbosatzea gustatea. bai, Bai, beharra bai, makinikin. baina lan Lana, asko, eske ba, ez? bai eta ez. Dauen lana, segun zelan hartzen dozun izena, bai, honek, Maitasunez bai, da lasaitasuna egiten da. emotetxue eta ez dutxu emoten korrika, venga, rap, hostia. No te presionan eta urrengo guren gustora, lanera, tio. Ba. Barre batzu botateko, bai, da, dana. Lanek hoi auzolandegietan gauz. Bai. Baina urteiziek Bai. nolakoa da amengo lana, amengo egoera. Egoera amintie, Bai. igual udalek jentea zago nina. Hori da. Ez da, amengo aminti zago izu, ba, beti hodena zeusen, ez da bai, subitarrotan edo suele haber cosas así olakoa, no sé. Hemen bizitza normala, bakutza. Bai. Guazen lanek pixka bat kanpotu Vale. ezagutzera zer musika entzuten duzu. Ze musika? Bai. Ze musika esango zenuke? Heavya, Heavyak, no. no? Asko punk rock. Punko. Gustatzen, dainetarik, ba, euskal kanta, sobre todo Angel Valde, estos son Bai. la hostia. Perra. Benito Lertxundia, hori, Benito. da momentu tío que abestie sentidu, ulertu inbehar dezu eta gero sentitu. Bai. Ulertzen zu, eta gero, Angel Valde, estos son, brutales. Eta gero, en eso de rock, Sarkor da Gernikako grupua ja utzi zuten. Gatibuna izan nintzen, baina más Sarkor, gero, Kaleko Glanga dauz, bai, Gernikako taldea, oso nadira, bai, gero Lehendakariz Muertos. Da hori, el tutupa, denetarik, baina gehien bat hori, euskal kantak eta hori betidoa, eta sentitu da negarrein, hori hona da, Ona da. bai, Eta zaletasunak, zelan zaletasunak, no, nire hobiak edo, bai, segutetan jaitu eizkie denbora. ba, naz nire bastante independentie, tio, holan, etxe zulo esango nuke, ba, bueno, nire bolara egon, ez dakizu? Bai, Bai, asko gori guztetan, igual, lehen izen nintzen parrandero bat, tio, bainez, no me va ese asunto de parrandero, tio. Nire aitak esaten duen bezala, tabernatan berba larri egiten da. Eta errozeia, baina, bueno, hola txiki egon, bai, telebizta ikusten, garru mobiakin edo, zer egiten da eze bez egiten beti. Bai, independentia purbetola, baserri lakun edo... bukatzen ari Bai. gara. Bego agurtuko ditugu ikusleak, baina ni enuke bukatu nahi jakin gabe Boda. mundu honetan dauden jale Bai, ja, guztien bai. atzean zentzuk diesen zure preokupazioa. Nire preokupazioa zein da, Zer gaintzen dizu loa. loa. Ikusten duzu telebiztan hori, horre gerrak eta dausenak eta... Bai, Hori oso amez gaizto bat, errealitatea da hori. bai, Eta gero zer, ez dakit, tio, egunekoa, bihar egunean nola izango dan, ez dakit, tio. Tema de cosu, la cotización y la hostia, nio, Bai. cago y no. bueno, Eta gero familia, denbora aurrera, tio, gerotak hau maite duzu igual gurasoak eta hori, eta ez dakit, tio, ikusten duzu da, ez dakit, tio, eurek babestu edo, nahi dituzu ez dakizu, bai, ni gura, bai. Gurasoa bari ni ez dakit nun egongo nintzen gaur egun, bueno. eta arrebak eta, son la hostia. Ingurukoak Bai. zaindu eta mundua hori. hobetzen saiatu. Bai. Eta, errespetua lo principal. Errespetuakin bakarrik be urrun joan azara. Bai, Bakarrik. bai, Errespetu eta... bai. Eta gero, azarratutea ez du balio zetarako ez. Ez. Hitz egitea, gero
Jota hori herrizan egitea ez du balio, eta gobez. Gero egunien burrukan, jentik ez dakit lehenko burruka egiten. Gero egunien ez da emezio burruka da. Lana, Ni gura, nire horma bateri behira eta ni etxean bakarrik eta neun hitz egiten nahi nire buruari, Nire bai, Baina, me insulto, esate, la nire es más tonto que la hostia. Bai, Lana, mila esker momentua opatzea benetan. zeuri. Bidaleko diego agur bat gure ikusilei. Bai. Baina, Agur, agur! agur, urrengo arte.